Eusko Legebiltzarburu Anderea, Gipuzkoako Aldun Nagusi jauna, sailburua, foru diputatua, sailburu orde, zuzendari, ENBA sindikatuaren presidente eta zuzendaritza batzordea osatzen duzuen kideok, presidente ohiak, kideok, guztiok, jaun Andreok, egunon. Eta egunon esanaz batera, nik ere zorionak esan beharra, zorionak eta eskerrik asko zuen gonbidapenagatik. Argi dago ekonomia eta enplegua direla egun gure gizartearen kezka eta helbururik nagusienak. Arlo honetan gaur lehen sektorearen garrantzia eta lehentasuna azpimarratu hasiko naiz. Lehenengo sektorea garrantzitsua da euskal ekonomiarentzat. Guztira 15.500 esplotazio ditu, non 16.000 pertsona ari diren lanean. Aurreko urtean, sektorearen evoluzio positiboa, bilakaera baikorra, sustatu egin da eta nekazaritza errentak 2,2% egin zuen gora. Evoluzio positibo edo bilakaera baikor honetan, ENBA sindikatuaren papera nabarmendu nahi dut. Sektorearen egituraketan egin duzuen ekarpena funtseskoa izan da. Egituraketa horretan Euskal Nortasunaren ezaugarritariko bat lehenesten da. Elkartegintza, lankidetza, zuk Iñaki aipatu egin duzuna. Horren adibide batira nekazaritza sindikatuak hala nola ENBA sindikatua. Zentzu honetan bat nator zuen web horriak dioenarekin. Denok batera, denok indartsuago dio zuen web horriak. 25 urteko ibilbidean, ENBAk nekazaritza sektorearen ikuspegi globala eta integrala eta integratua eskaini du. Zuen baitan hartu dituzue orientazio produktibo desberdinetako nekazariak eta ganaduzaleak. Eskarmentua duzue eta nekazariei eta ganaduzalei eskaintzen diezuen zerbitzua aldatuz eta hobetuz joan da. Testuinguru kultural, ekonomiko, politiko eta sozialean gertatutako aldaketek eragina izan dute nekazaritza jardueretan. Izan ere, sektoreak etengabe egokitu egin behar izan du, besteak beste, kontsumitzaileen eskaeran izandako aldaketara, esplotazioak kudeatzeko eta lurraldean integratzeko moduetara, natur baliabideen erabilpen egokiagora, baserritarren azoken funtzionamendura, nekazaritza politika erkidearen ondorioetara, eta bar. Aldi berean, horrek guztiak behartu du lehenengo sektoreak bere diskurtsoa berriz definitzera, zenbait gaietan. Familia nekazaritzaren eginkizuna, gazteak esplotazioetan sartzea eta haiek bete beharreko funtzioa, emakumeen lanaren aitorpena, bai eta beste kontu batzuk ere esaterako jakien kalitatea eta osasungarritasuna edo gizarteak nekazaritzaz egiten duen balorazioa. Gogoeta egin duzue eta berrikuntzara egokitzen asmatu egin duzue. Egindako lana onartu eta aitortzearekin batera, gaur etorkizunera eta etorkizunari begira zaudete. Euskadiko nekazaritza sektoreak erronka berrietara egokitu beharra du, etorkizuna izango badu. Bide horretan berriro ere, nekazaritza arloko sindikatuok funtsesko eginkizuna duzue aldaketa horri errazteko edo aldaketa hori errazteko. Bide lagun izango gara. Euskal erakundeak bide lagun izango gara. Gobernuaren helburuen artean daukagu, hain zuzen, sektorearen lehiakortasuna indartzea, bai eta elikadura arloan betetzen duen eginkizuna ere. Helburu argi batez beti ere, belaunaldien erreleboa posible egitea, horrezek bermatuko baitu laborantzaren etorkizuna. Hau da, gure nahia eta gure helburua gaur zuekin partekatu nahi duguna. Lortzeko elkarlana indartu behar dugu, eta hori zuen sektorearen ezaugarririk adierazgarriena da. Agintzen dugu, bide horretan ere, bide lagun izango gaituzuela.
Zuen ekarpena ezinbestekoa baitugu gure herriaren garapen iraunkorra bermatzeko. Zorionak beraz egindako ibilbideagatik eta eskerrik asko gure herriari egiten diozuen ekarpenagatik. Zorionak enba eta egun ona izan dezazuela.